Kaixo lagunak, gaurkoan bihotzan diandia historia ezagutzeko prestal zaudete. Joan Turuk eginiko historioa da, eta Xabier Raskuek euskarara itzuli digu. Ea zer kontatzen digun ipuinak. Txiki-txikitatik, amets baten atzetik zebilen Unai, mundu guztia maitatzen ikastea. Baina, nola lortu denak maitatze hori? Liburu askotan bila eta bila aritu eta gero, batean aurkitu zuen erantzuna. Mundu guztia maitatzeko, nahikoa da bihotz handi-handia izatea. Zer neurritako bihotza zuen jakin nahian Unai, korrika joan zen herriko sendagilaren gana. Unai, zure bihotza ez da ez oso handia, ez oso txikia. Mundu guztiarena bezalakoa da. Eta ez da handituko galdetu zuen Unai. Ba ez, ez Unai, sentitzen dut. Bihotza ez da handitzen. Hala ere, Unai, uste zuen bihotz handiagoa eduki zezakeela. Beraz, zerrenda bat egitea erabaki zuen. Horretan, lagun zezaketen pertsona guztiekin. Eta bideiari ekin zion. Zerrendan lehena supereroi bat zen, hiri guztia, maitatzeko superboteria zeukana. Zer egin beharko nuke bihotz handi-handia edukitzeko galdetu zion Unaik. Bihotz handi-handia nahi baduzu, hori edukitzeko gogoak handiak izan beharko du, zure beldurrak baino handiagoak. Zerrendako bigarrena piano jotzaile bat zen. Bere bihotzaren doinua aditzeko gai zena. Zer egin beharko nuke bihotz handi-handia edukitzeko galdetu zion Unaik. Bihotz handi-handia eduki nahi baduzu, zure bihotzaren musika altuago entzun behar da. Zure pentsamenduen musika baino altuago. Zerrendan hirugarrena poeta bat zen. Bihotzaren mintzoa ezagutzen zuena. Zer egin beharko nuke bihotz handi-handia edukitzeko galdetu zion Unaik, honi ere bai. Bihotz handi-handia eduki nahi baduzu, garrantzitsua da, sentitzen duzun hori esatea. Esaten ez diren hitz horiek bihotzean trabatuta geratzen direlako, eta ez diotelako bihotzari handitzen uzten. Zerrendako laugarrena bere irakaslea zen. Denak, desberdinak izanik ere, ikasle guztiak ziren bezala maite zituena. Eta honi ere, eginiko galdera berdina egin zion. Zer egin beharko nuke bihotz handi-handia edukitzeko? Bihotz handi-handia eduki nahi baduzu, ezinbestekoa da, jendea ez epaitzea eta denak diren bezala onartzea. Baita zure burua ere. Norbait epaitzen dugunean, bihotza txikiagotu eta oskol baten barruan eskutatzen da. Zerrendan bosgarrena, bere adiskiderik onena zen. Besteen tokian jartzen eta gauze ikuspuntu desberdinetatik begiratzen sekiena. Honi ere, aurrekoei eginiko galdera berdina luzatu zien. Zer egin beharko nuke bihotz handi-handia edukitzeko galdetu zion Unaik ere bai. Bihotz handi-handia edukitzeko, zer egin beharko zenukeen galdetu ordez, zergatik ez duzu galdetzen, zerk ez dion handitzen uzten. Zerrendako zigarrena, margolari bat zen. Jenderen bihotzetan irribarreak margosteko gai zena. Eta honi ere, aurreko eginiko galdera berdina luzatu zion Unai. Zer egin beharko nuke bihotz handi-handia edukitzeko? Sortu bihotz hori? Zure baitan indar sortzaile bat daukazu laguntxo. Irudikatutako eta amestutako guztia sortzeko aukera emango dizuna.
zerrendan zazpigarrena, munduko emakumerik indartzuena zen. Bazekiena munduko indartzuena sentitzen zarela ahuldadeak onartu eta beldurrekin bizitzen ikasiz gero. Eta unaek honakoa galdetu zion, zer egin beharko nuke bihotza handia edukitzeko? Bihotza gihar bat da, eta gihar guztiak bezalaze, zenbat eta gehiago erabili, orduan eta handiagoa eta indartzuagoa izango da. Zerrendako azkena, Zumarbasoko bizilagun bat zen. Herritarren esanetan, galdera guztientzako erantzuna baseukan emakumea. Eta honi ere, ohitura jarraituz, aurreko ilusatutako galdera berdina lusatu ziren Unai. Zer egin beharko nuke bihotz handia edukitzeko? Galdetu zion. Ezin dizut erantzun, zuia da badakizuna. Kanpoan bilatu beharrean, zerratik ez zara zure baitan saiatzen, bilatzen saiatzen? Egun askotako bidaiaren ondoren, Unai etxera itzuli zen erantzuna bere baitan bilatzera. Aurkitzeko beldurri gabe, eta egunero bihotza erabiltzeko prest. Gero eta handiagoa egin zedin. Aste batzuk beranduago, Unai sendagilaren gana joan zen berriro, bihotz handia ote zeukan ikusteko. Eta sendagileak honako esan zion, sentitzen dut Unai, zure bihotzaren tamaina ez da aldatu. Unaik ispiluari begiratu zion berriro. Agian, egia izango zen bihotzaren tamaina lehengo bera zela. Baina zerbait aldatu zen, mundu guztia, maitatzeko gai, sentitzen zelako. Ala basan, edo ez basan, sar dadila kala basan, eta atera dadila zuen bihotzetan. Musu bat!